Eskolan gali hartan jabetze urte. Eta neuroso religiosoak. Eta guamak eta nahi zuten jakin doktrina nola daraman. Eskola importantia zen doktrina. Eta amak esan ziren, ez, doktrina euskaraz. Ez euskalduna zen lakoz, bestikane erdera zentzak lakoz. Guamak esaten zuen, izan, hasi zenian erdera zentzak, nik latinez hobeto ulertu erdaraz baino. Namak izan. Eta orduan frailetan, ginean, gelan berrogeita bost. Eta ginean lau. Eta ama, doktrina, euskaraz. Ez abertzala izalagoz, ez akilako zerdaraz, eta euskaraz. Eta arazkara zinitzen ja, doktrina frailiak ez ziguten jakusten, ez egiten da. Eta noten bat entzuman, larrea uno, larrea basko. Gara jartzen, basko. Amir urtetan, joken. Juventudes Obreras Católicas. Da, langileen alde esatik, gara bateko Acción Católica zen, aberatzen aro pudientes. Eta nintzen espezial bat, de obreros. Eta hande parte hartu nuen, eta handikan dirua bihertzen, hasi nintzen antzerkidekin. Antzerkidekin, 13 urtetan, antzerki euskaldek ez ziren, orduan horrela zegina. Eta amenaza hondiak izan dugu nituen. Ni non iten dituen antzerkiak, eta zeginan euskara ziten, ni lehenengo. Zan, lezon, eta egizan babesan, ez zintzen, hacemos en la iglesia, no podemos. Baina, behinko ginen errentila zeratik, nik antzerkiak indaz, Errentilan, Irunen, Hondarrabian, Tolosan, Ibarran, lehenengo aldizintako euskaraz. Eta, errentiko zina beti antzerkia eta bi gizon korbatak. Eta Patxi Larrea, y le digo, sí, está en escena. Ahorita vos me llamas esta multa, Pato non. Por echarles. Arrabatu zintuzten. Joder, txea. Lezo, himno nazionala no jotzen zen. Mesaz dian. Tron. Baina oso gutxi goatzen. Oso gutxi goatzen. Banik, eta guitzen zen politika ez zitzien, Inon ez, oso gutxi. Bionek izan non, ez da posible. Himno nazional, ez da posible. Nizen bat urtzen gutxun. Amigo, lau, gito ez. Eta orduan izaten zen, mesardian, isiltasun bat. Patxi bakar. Goiko izan. Azten duen, tron, iporto. Esan, tron, patxia eserkitik ez du, kalea. Inork ginen izan den. Baina nire posa zen, urrungo festan jotzera zezinean, nire atzetik 10 lagun. Nik itzin gabe. Eta ja beste, jaztu dugu jo. Himno nazional. Borrok egin gabe. Lezon, lehenengo ikurriak izan nien, Ai ama! Lehenengo ikurriak izan. Orduan libratu ginen erretik gane. Aberri eguna, eta ikurriña, eta patxi bat zuzaren ikurriak rebrazo. Eta marikan menta denak, ikurriña jozten guantiekin. Aberri egune, eta niko batu no, beto jarko dugu ikurriña, eta gero jarko dugu, 2 kable zintzilik, boti batzuk, plastiko, bomba balia bezala. Ez zaten gutxi. Eta gu jetxi, eta momento berian lezoko talde batek, zen Andronen. Eta guardia zibil ikusi dater, guardia zibil betia. Lezoko ikusi behin honen. Eta lezokoa ikusi zuten uatzeko nortzatu. Eta lezokoa eta orduan apizazion. Eta orduan prezio duzten, burguzta ditzeko eta burguzko zekartzeko, bombua desarmatzeko. Ondo inago zen bate. Eta Manolo Irizarri, elektrizitzaki, eta zan, eso no es una bomba, eso es una botella de plástico, hombre. Cortar eso, bortu zuta. Bestara, burruztik denak etorretzu gozien. Urrungo egunean,
Patxe kuartela zatik, nahi beti kuartela ditzen zieten. Beti kuartela ditzen zieten. Eta ditzen zieten, eta amenaza batzuk, bino ni parazata bertan. Hasta que cruza por el izquierda Nájel, bajo su... Eso, le llamaremos, le denunciaremos. Todo su responsabilidad, sí. Es mi responsabilidad. Puta, ¿qué vas? Ya, 8, ama dago, ya, 8. Horrek ikusten ditu, kartela mantzuten limon. Limon. Tintora naia. Orduan, kojontzeko bat. Bitu, dantza egiten non, limo bizi zen horrean. Itxe, urte asko pasazuten, enruinaz. Todo nauziak, lokalek ez dantza darakuzeko, eta eman ziten. Guten ginean, 60, asko. Eta, ensaioko ginen nian, dela polizio estetia. Karo limo aurretzen, aurreko itxea zertzen izan, eta nik handi pasaban. Problema zen, dantzalekuen, egitzen dut, sestu arropana, ez da gizien bat pipa, ez da gizien bat libro, ez da gizien polizio estetia, eta dantza. Normala zen, bizitatzea. Nik gara, zein behar du nik hemen. Nion bez, tak. Ume batean joan nintzen, eta jonte izan nemana, ez ez egizu, zua pizteko, eta zua bizi eukitzeko. Eta gero ematezke zuten gauzak, zeituen erratzeko. Ati egiten nuen itxi. Zati umea bestela, bana, eta itxi. Gero, homezte pipa. Nola terrortxu pipa. Polizian tartetik pasan, no? Nire netean, Jose Maritxetxiki ditxu nion, etorri zen. Laundu egik, pipa egitatzen, ez ginean ebili, pipa gero egiten zezkion, handi pasaban non, nire zare. Bana, inun, kaldera handi bat, orkiak itxeko kaldera handi bat, hartu, esko bat hartu, bakarritasunaren gogan itxoko esan ez dire bai. Eta horrekin mantxo, pipak ez eretzeko. Eta ati egin nun, unme guztizai bi libroro eman, eta dena izan, joan naman itxa. Eta ati egin nun golpetik erekin, unme guztiak atara zien, eta batzetik, tak. Pasaren nun, amak ez ziren segura bat. Papar guztiak errazian, bion pipanik, eta negarniz etortzen askotan, zatzea. Eta, klaro, pipa egin ditun, Jose Maritxekin gambara eman. Zatu nitun, urrun goizeko, minon giltzan egin nitun. Eta urrun goizeko amaretan, negarnizen aurrean poliziak. Eta, klaro, giltza nodia, bastarko vigilatzen duten dena, eta zertzen, marikamen, mesede giltza beha jaso zizu, bilmara. Inork galetu. Giltza galdu zituen, polizia etorri ziren, birazutra, nabien nada, eta handikon zoizazpi horrean, marikamen giltza galetu, bai, ez da galdetu. Itzik eman ziten, itzik eman ikan, itzik eman zituen emaben zituen legura, bian, klaro, orduan, 50 años de cárcel, nik dantzan egin nuna gutxi, eta dantzan, klar, nik ezin nuen hartu, dantza joan eta erdara zizketan, netzako zen superior, ez zan posible. Ez esaten nuen, bueno, dantza inberdunez, euskaraz inberdunez. Eta erdara ziz bat egin du nahi, zimiko bat. Eta, honbeste dantza egitatik, bat bakartzen euskaraz ez dakina, eta gutxi. Eta minuntan euskaraz, klaro, etortzen da nien, nik orduan, klaro, euskaraz ez genuen deuzen. Ez kastolik, ni itxeko euskaraz lona da. Eta netzekuten, minun, otxura mundiak nun, erderaz, bat zere, nire deko jende bat etortzen bat zen, oso normala zen erderaz kariz. Simikos betatzen zietan, baina pulpo minuna. Klar, nik erderaz ez dien, etortzen zaren, oigual erderaz ez dien, umiak etzak. Umia simik itetzen, nik inora sekulane
Nizimiko hartu txut, dena minun gila. Claro, ate ditzen, eta zimiko erdara zintzu bai arrazo izo. Eta izan, orduan, umia konturatzen zen, minon bera jaketuten nintzen. Eta izaten, dantza eman jogu bere seriotasuna.